esaten denez oraina, bost mendeko historia, badauka bere orbaina. Erresuma zapaldu bat, ta garaien iraina, nahastuaz odolaren, ta polboraren usaina, ta polboraren usaina. Garaituen pasabide, izan zen belate gaina, eta orduan kanioien lapurretaren azaina. Horregatik armarri bat, erregearen ordaina, guk hemen horrelakorik ez dugu desio baina, guk hemen horrelakorik ez dugu desio baina. Izan liteke zubi bat, gaurtik etorkizunera, herriaren ondareta, pauso modernitatera. Ibai bat mugarri dena, ta doana urrunera, herri nekazari baten bizilekuta izkera, bizilekuta izkera. Bizi-bizirik dirauen aristantai sendo bera, arbasoen bilgunea sustraietatik lorera. Herriaren nortasuna, zizurkilen izaera, armarri berri jadegu, baina lengua gera. Armarri berri jadegu, baina lengua gera.